Kaixo, jokin naiz, amara urte ditut, eta Tolosako Orixe ikastetxea joten naiz ikastea. Eta guain, liburu bat aurkeztuko dizuet, tigra batekin bizi izen aula. Ba, liburu nintez la arkaitzkano bat, marazkilaria Maite Gurrutxaga eta argitaletxea elkar. Liburu honetan, esplikatze du tigre batekin senarre emazte batzu biziala eta senarre emazte horiek kontatzu behar behin esperientzia tigre batekin bizita eta ze tigrara da ze sentsazio sortzitun tigre batekin bizitza. Ba, liburu poesia eta metaforekin da honez idatzita, ba, gehien gustatuko zaie metaforak da poesiak irakurtzituna eta Maite Gurrutxagan ilustrazioekin erresago aitea ulertzeko liburua. Ba, hoy se da de nada, ya corrí el burro, hasta yo.